Memoria historikoa sustatzeko jardunaldiak egin dituzte Orozko, Natzo eta gaur. Eguerdian eman diote amaiera ekimenari, frankismoak errepresaliatutako herritarren omenezko eskultura inauguratuta. Hau hasi zen horren izango da 7 hilabete, sartu nendun petizio bat udaletzean, zelan ba, denporea dala ja, hainbeste urte pasau direzala, ba, omenaldi bat eiteko ba, errepresaliatu hau frankisteenak, ez? Ordin hori sartu nendun agustu pentsetot izin zala, da gero, ba, ziginean talde bat eiten, da horko taldean ba sano biarginek hori esan behar da da 6-7 hilabete geroago ba amaitu de gaur, ez? Da ni pentsetot omenaldia sano ona eta eder ezin dela ez gugaitik. Ni pentsetot izin dela ba jente asko etorri dela da hori postuten dozku asko. Gaur egun daukegu 145 inguru identifikaute dinugu, ez? Hemetik aurrera badakigu estirela danak eta gure lana izin behar da ba gitxienez ba ekartea horreik aiztute dagozenak, ez? Esate baterako gurotesan bere izen guztiek dagozenak identifikatute dagoz erregistroan eta gure dugu euki dokumentazioa, ez? Hori da gure baimena izenak iminteko danen artean. Geuritzako da lehengoko pausue. Da, lehengokoa eta fazilena, ez? Zergatik dinot hau, ze pentsetot emetik aurrera taldeak dauko asmoa iteko batzarra eta gero horko batzarreti urten asoziazio bat gogoran alde, Orozko gogoran alde, da bere gagoz pentsetan liburu bet eiteko honen asmoz. Esan dut moduin da lehengoko pausua, ez? Lehengoko pausua guk bakarrik imino dugu horri bet historien Orozkon, Orozkoko historian imino dugu horri bet. Horen, igual gatzena izingo da hori lediutia.